Eta, Jago, Flis Bizkaia, zer da zehazki, zer da proiektu hau? Bueno, proiektu hau... Zertan datza? Proiektu hau jaiosan apur bat, bi erakunderen arteko alkarlana bultzatuteko, gu Jataondo Landa Garapen Elkarteko lankidea gara, eta gero Getxoko udalaren artean, hitzarmen bat sinatu gendun, flisa modan jarri izanez, guk ordura arte itxaslabarrak, geneuskala, genekien, eta orduan, modan zegoen flis hitza, esan genuen, segaitik ez, guk ere flisa daukagu hemen, Bizkaiko flisa. Eta gero, Bizkaiko Foru Aldundiak turismo arloan garatzeko zerrenda bat atara zeban, eta lehenengoko 10 postuetan flisa agertzen zan. Orduan konturatu ginen hori indarra zekala, eta gainera Getxotik Bakiora geologiari buruzko 16 interesleku dauzela bertan. Ze ona, ze garrantzitsu, eta adibidez esate zuen bezala. Zer egiten dezu, ze garatzen dezu adibidez, igual pixkaten informazio kartel gehiago jarri, edo bisitakin, edo zer egiten dezu hau dana aurrean amateko? Hau ez da dana garatu urte baten, urte batzuren ez lana izan da. Hasi ginen, 16 leku hauek, seinalistatzen, eta panel informatibo batzuk ipinten, 4 hizkuntzatan, eta ibilbidea bera, GR 123 da Bizkaiko bira, baina kasualitatez, Bizkaiko kostaldeko tartea justo gure flisetik pasatzen da. Eta orduen panelak ipini gendu zen handik. Gero, ibilbide bateratu bat, mapa turistiko eta bateratu bat egin gendun, Getxo eta Jataondoren artean. Gero, urrengo pausua izan zen web orrialdea sortu, ez? Nola ez, eskaparate barik, ezin izango gara mundura urten, ez da? Eta azkenik enpresai zabaldu genien proiektua eta bertan parte hartzeko, eta orduan hemen dau Imanol, Ekobideak enpresako geologoa, eta proiektuaren barruan 40 enpresa inguru deko guz, ekintzak guztietakoak, veleroak, surflariak, senderismoa, geoturismoa, parapentea, ez dakit. Danetik, ze ona. Eta bakoitzak bere proposamenak, bere ondarra jartzitut, azkenian... Hori da. Ze ona. Eta egutegi bateratu bat ipinten dugu, eta webunean zu sartu alzara, eta, asteburu honetan zer dau. Beitu, saldi, zibilaldia, edo barrikako tolesturak ikusteko, edo Bakioko fitak, edo, dau egutegi bat urte osoan zehar. Ze garrantzitsua, jendia informatu eta jendia murgiltzeko historian, ez da? Hori